Iritsi da egun handia, lehenengo udaberriko krosa martxan azaldu guztu parte hartzaletik jende asko animatu da. Bueno, guk espero genuen aina edo igual pixka geixo. Atzo zeuden izen eman da 180 inguru eta gaur ustet batzuk ebai egun bertan apuntatu hiela, osea que 250 inguru ni pentsatzet heldutan egongo hiela. Eguraldia pixka bat triste izan duzu ez? Uste duzu horrek ere eragin dizuela? Ez dut ustez, zati nire ustez korrikaiteko dao perfecto. Ez dao hotza hondik ez da beroa hondik ere, eurik ez duitzen, eta hola aguantatzen bau, perfecto. Adibidez, gazteen kasuan ez dira hemendik atera, Berazubiko estadiotik atera, baina helduen kasuan estadioz gain kanpotik ere ibiliko dira. Bai, nahi genuen gehiagi komplikatu gabe, estadioan egin hartu oinarri bezala, eta orduan, ume lasterketak iruditzen zitzaigun, erresteko eta hobeto zala pistan barrun itea. Eta helduena ebai, erabilia emain nahi genion pistai, gu nola Tolosa Klub de Futbol Atletismo hemen daukeun gure sedea bezala esateko, nahi genuen erabili pista bai hasieran eta bai bukaeran, zerbait gurea dala erakusteko bezala, ez dakit. Aber zen ateratzen den, historia. Eta jendeari, ideiari gustatu zaio, adibidez, estadioan ibiltzeaz gain, herriari ere erakuste hori gustatu zaio? Ni gaitxuetena oain arte ideia politia dela, eta gauza berri xamarra dela, ze leku askotan ez da egiten olako gauzik, eta gainea ematen dio pixkat txapelketa kutsu bat edo joku olimpikotan maratoien eta hola egiten da, azkenen estadio mukatzen da, jende guztin aurren, eta iruditzen zait, politia izan daitekela korrikalarintzako, eta horretik pentsatu genuen hola egitea. Lan gogorra izan da? Egia esan, ez. Zatik nola lehenengo edizioa dan, gauza guzti bezala, gaur akatsak eukiko ditugu pila bat, baina, aldeuna indeu, lan bastante indeu, eta guain, gertatzean akin, ikasiko deu, eta urtero ea hobetzen juten gean. Akatsak ere erakusteko balio mendute ez? Hoi da, asuntoa. Nik seguru naho, naiz eta gure intentzio guztikin detaile pila bat zaindu itxeu, baino beti egongo gauzak eta hobena da, gero, korrika iten duten horiek galdetu, eta beraiek informazioa emango digute, urrengo urtetan, hobekuntzak egiteko.